Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaur osteguna da, irailak 26, eta gaurko egunerako bi elkarrizketa dauzkagu programatuta. Alde batetik, Iratxe Alvarez etorriko da, ESK sindikatuko bozeramailea honako hau, eta bihar ospatuko den munduko grebaren, klimara aldeko munduko grebarei buruz egitera dator, eta bestalde, Estitxu Eizagirre etorriko da, Argia aldizkariak bere mendeurren festari buruz egitera. Baina gu gaur, momentuz hasiko gara, beti bezala gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak aztertuko ditugu oraingoan. 1687 urtearen irailaren 26an, Atenaseko Partenoiak Veneziarren erasoarekin jasan zuen suntsitketarik handiena. Otomandarrek bolbora gordeilu gisa erabiltzen baituten. Mende batzuk geroago, 2008an Paul Newman aktore, zuzendari eta gidoigile estatubatuarra hil egin zen 83 urterekin. Goazen ikustera aste honetako programazioa eta horretarako agenda errepasatuko dugu. Gaurko egunean, Kondestable jauregian goizeko 9:00 gaueko 9:00 arte komikeren 10. azokaren erakusketa egonen da eta sarrera libre izango da. Biharko egunean, Desenfoke ralliaren 5. edizioa egonen da, argazkigintza tailerra, Uda Parkeko jauregitxoan Burlatan, arratsaldeko 7:00 eta sarrera libre izanen da. Biharko egunean ere, eguerdiko 12:00 Aldapako San Ferminak edo San Fermin txikitoren jaiei hasiera emanen zaie txupinazoa jortiz Aldapako San Fermin elizatik eta sarrera libre izango da. Biharko egunean ere, gaueko 9:00 Ener Zinema, gure lurra, gure etorkizuna zinema jaialdiaren edizio berri bat ospatuko da eta geltokin eta sarrera libre izango da. Azkenik, Burlatako kulturetxean Burlarrok 9. edizioa rock jaialdia egonen da, biharko egunean gaueko 9:00 eta sarrerak 29 euro kostatuko ditu. Goazen ikustera orain, gaurko egunean komunikabideek zer kontatzen diguten beren azal nagusiekin. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara, ezusteko istripuak Nafarroan heriotza biolentoko lehen kausa bezala kokatu direla azpimarratzen du egunkariak bere titular nagusian. Alboko albistean berriz, PSN mankomunitateko presidentziaren lehiara batu egin dela azaltzen du. Argazki nagusian, urte erdia ondoren osasunak porrot egin duela aipatzen du partiduko irudi baten bidez. Azkenik, ozeanoak aldaketa klimatikoagatik jada sufritzen ari direla argitzen du egunkariak ere. Diario de Noticiasen azalarekin jarrituko dugu, osasuna eta Real Madrilen arteko irudi nagusi batekin ireki du egunkariak bere portada, taldeak aurpegia eman zuela titulatu du komunikabideak. Behekaldean, esporrinen hautagaitzak mankomunitatea Navarra Sumaren eskutan uzten duela zehazten du egunkariak bere titular nagusian. Bestalde, Errejonek salto eman eta ezkerranen egoera astindu duela aipatzen du ere. Laboral Kutxak, Nafarroaren hazkundea 2,7an mantendu du. Nafarroako 7 guneetan 15 milioiko inbertsioak industria zonetan. Padre Moreten irekiera informe teknikorik gabe egingo dela argitzen du egunkariak ere. Bestetik, San Miguel Klinikak 100 urte bete dituela, eta Nafarroako Unibertsitate Museoak iraki izaguaren erakusketa bat jaso duela ageri dira azal nagusian. Gara egunkariaren portadarekin orain, klima aldaketari buruzko gobernu arteko taldeak ozeanoen etorkizuna baldintzatu du neurri urgenteekin. Aldaketa klimatikoak kostaldean bizi diren
680 milioi pertsonei eragingo dien kaltei buruz ohartarazi duela azaltzen du Garak bere titular nagusian. PSN-ek Iruñerriko mankomunitatea Navarra Sumari gerturatu duela aipatzen du ere egunkariak. Trumpek Ukrainari biden ikertzea eskatu zuela azpimarratzen du ere Nancy Pelosi ordezkarien kamerako presidentearen irudiarekin. Nerea Goitiren pentsiodunen martxaren kronikaren aurrerapena dakar ere azal nagusiak. Bestalde, EAJak eta PSEek Bizkaiko inbertsorei zergak murriztea itundu dutela azaltzen du Garak. Mexikon 6 ikasleen erailketa eta beste 43 desagerturen 5. urteurrena ondoren gurasoek erantzunak eskatzen jarraitzen dutela azaltzen da egunkariak Dakarren kronikaren aurrerapenarekin. Azkenik, zinemaldiari buruzko edukiak ere dakarrela aipatzen du egunkariak bere azalean. Berria egunkariko azalarekin jarrituko dugu, 2100erako itsasoaren maila metro bat igotzear dagoela azpimarratu du berriak bere titular nagusian. Trump gobernutik kentzeko demokratek senatuan 20 boto falta dituztela aipatzen du ere. Euskal futbol taldeen erantzunak ageri dira ere, atletiken berdinketa eta osasunaren porrota. Bestalde, Iruñerriko mankomunitatea nork gobernatuko duen ezin adostuta dago. PSN-ek bere hautagaitza aurkeztu baitu. Kilometroek festa inklusibo, feminista eta jasangarria atondu dutela azaltzen du berriak. Bestetik, Bizkaiak atzera botako du errenta irregularren dekretua. Azkenik, Jaurlaritzak eta berriak lehen aldiz hitzarmena lortu dutela azpimarratzen du egunkariak. Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu, Maite Esporrinek Iruñerriko mankomunitateko presidentetzarako bere burua aurkeztu duela zehazten du komunikabideak bere titular nagusian. Bestalde, Koldo Martínez senatari autonomiko gaur bihurtu daitekela aipatzen du ere. Eta azkenik, biharko egunerako iraileko 27 deitu den greba orokorra dela eta garraioaren gutxieneko zerbitzuak ezarri direla ohartarazi du Irratiak bere webgunean. Has gaitezen Oltzako zendeako albisteekin. Urriaren 14tik 23ra Nikolas Ardanazen argazki erakusketa egongo da ikusgai Ororbiako kiroldegiko sarreran. Paisaiak, ohiturak eta bizitza lokala isladatzen dute argazkiek. Horretaz gain, Hezikidetza familian hitzaldia eskainiko da urriaren 9an Ororbiako kulturgunean. Gurasoei zuzenduta dago eta egungo haurrak etorkizuneko helduak izenburua du. Joan gaitezen orain Uharteko albisteekin. Pasaden larunbatean, Uharteko eskubaloi taldeak lehenengo maila maskulinoko lehenengo derbia irabazi zuen Jakar San Antonioren aurka. Egun berean, gazte batek istripu larria izan zuen 8 metroko altueratik erorita eraikin batean igota zegoelarik. Istripu honen harira udalak eraikuntza honen inguruak esiz ixteko eskatu du, eta gaztea komatik atera eta modu positiboan evoluzionatzen ari dela ere jakinarazi du. Horretaz gain, igandean Iker Bizente aizkolariak erakustaldia eskaini zuen herrian. Lehenengo kategoriako Nafarroako txapelketarako eliminatorietan irabaziz. Otsagabiako aizkolari gazteak 14 minutu eta 51 segunduko denbora egin zuen txapelketan, lehenengo postua lortuz. Bestalde, gurasoentzako tailerretan izen emateko epea zabalik da larunbatera arte, eta irailaren 30 arte euskara ikasteagatiko helduentzako diru laguntzak eta euskarazko udalekuetan parte hartzeagatiko bekak eska daitezke. Bukatzeko, jakinarazi dute liburutegiak urrian irekiko dituela berriro bere ateak. Noainen, babespeko 20 etxebizitzen adjudikazioak kaleratu dira eta alegazioetarako periodoa zabalik egongo da urriaren 4 arte. Horretaz gain, asteburu honetan San Miguelen omenezko festak ospatuko dira, noaingo patroia baita. Kotxe eta ibilgailu klasikoek hartuko dute herria larunbat goizean. Arratsaldez, zesta punta partidak eta erraldoi eta buruhandiak ibiliko dira herritik. Eta iganderako ere, egun osoko egitaraua prestatu dute. Besteak beste, erraldoiak, meza, aurjolasak, kontzertuak, lasterketa eta zezenzuzkoa izanen dira. Orain, Iruñeako berriekin bukatuko dugu. Arrazoi teknikoak direla eta, Iruñea Frankfurtekin lotzen duen hegaldia ez da egunero egongo orain arte bezala.
Lufthansa konpainiak udazken eta neguan astean 4 hegalditara murriztuko ditu bidaiak. Hala ere, airelinea honekin poztek daudela jakinarazi du konpainiak. Horretaz gain, bilabesen zerbitzu minimoak ezarri dira biharko greba orokorrerako. 24 orduko greba izango da eta 140ko zerbitzua ziurtatu dute egun osoan zehar eta 160koa puntako orduetarako. Bestalde, Esporrinek bere hautagaitza iragarri du Iruñerriko mankomunitateko presidentziara. Iruñako udaleko PSN-eko bozeramaileak Maite Esporrinek azaldu duenez, honen inguruan elkarrizketaren bat izan du Euskal Herria Bildu eta Navarra Sumarekin, baina momentuz ez dira inolako akordiotara iritsi. Bukatzeko, kultura arloan Javier Arbizu, Kontxa Martinez Barreto eta Julie Charfort izanen dira protagonistak aurtengo Mapamunditarrak ispilua erakusketetan. Mapamunditarrak ekimenean 5 erakusketa, zinema independienteko zikloa, post-argazkilaritzako lantegi bat eta hezkuntza programa izanen dira. Programa hau bereziki Ziudadelan gauzatuko da irailaren 26tik urriaren 27ra. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gaurko eguneko gonbidatuei paso emanen diegu. Lehen esan bezala, Iratxe Albarez etorriko da SK sindikatutik eta Estitxu Izagirre Argia aldizkaritik. Esan bezala, gaur gurekin dugu Iratxe Albarez, ESK-ko sindikatuko bozeramailea Nafarroan, eta bihar klimaren alde egingo den grebari buruz hitz egingo digu. Arratsaldeon, Iratxe. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Biharko prestaketekin, suposatzen dut? Bai, azkenengo flekoak edo ikusten, eta bai, biharko ja prest. Eta greban parte hartzera deialdia zabaldu duzu, ez? Bai, zabaldu dugu deialdia, Esteila sindikatua eta SK. Egia da, gu berez ez garela greba honen deitzaileak edo deitzaile nagusiak, batez ere guri etorri zitzaigun deialdi hau, gure militantzia parte hartzen du mugimendu ekologistan eta bar, eta horren bitartez etorri zitzaigun grebaren nagusi hau, eta guk batez ere ikusi dugu aukera hau edo nahi du izan tresna besterik ez. Guk ez diogu inolaz ere kendu nahi zilegitasuna mugimendu ekologistari eta horren inguruan dauden ikaslei zilegitasun hori haiena da eta hori sindikatuan oso argi daukagu, baina bai lan greba planteatzen zenean guk ulertzen genuen gu ginela bakarrak edo sindikatuok
genuen responsabilitatea bazen greba hori posiblea izatea, ez? Eta egin dugun bakarra edo egin duguna Esteilasekin batera da greba hori legeztatzea eta posible izatea bai Nafarroan, baita Euskal Erkidegoan ere. Eta uste duzu greba hau garrantzitsua dela? Bueno, guk ikusten dugu greba hau aukera bat bezala. Zan dute egia da, saia dela halako greba bat aurrera ateratzea lan munduan ari naiz batez ere, baina gure helburua ez da horren beste jendeak greba egitea, baizik eta mobilizazioetan parte hartzea, eta batez ere balio baldin badu lan zentroetan nolabait greba honen inguruan eta klimaren hautzearen inguruan eztabaida sortzeko eta kontzientzia pizteko, guk uste dugu baliogarria dela, ez? Eta batez ere hori da gure helburua eta nahi duguna greba honekin. Gelditzen baldin badira lantokiak asko sobe, baina desde luego ez da hori helburua edo behintzat ez da helburu nagusia, ez? Baina badugu esperientzia mugimendu feministarekin bi grebak deitu zituenean, ez? Eta badakigu oso zaila dela halako grebak lanarekin antzaz harreman estua ez duten greba hauek aurreratatzeko zailtasun asko ditugu, baina bai uste dugula hori aukera bat bezala eta behintzat gauza asko eta birplanteatzeko eta eztabaidatzeko. Eta ze ekimenak daude antolatuta? Aste guzti hontan izan dira ekintza ezberdinak, bai elkartaratzeak, erakusketak, hitzaldiak eta bar, aste guztian zehar, eta biharko badaude bi ekitaldi nagusi, 12etan ikasleek antolatutak udaletxe plazan izango da elkarretaratzea, eta arratsaldeko 6etan Gaztelu plazan kale jira abiatuko da. Horrekin nahasketa apurtxo bat egon da, azken momentura arte hasieran eta holan hortik ikusten badu jendeak triptikoak eta bar hitzordua jartzen da udaletxean ere, baina azkenengo momentuan aldaketa egon da udaletxearen partetik eta aterako da azkenean Gaztelu plazatik. Eta parte hartzea nolakoa espero duzu, handia edo? Bueno, azken finean da mota honetako lehenengo greba, ez, hemen? Bai, hori da, ez dugu halako grebetan esperientzia handirik, erreferentzia bakarra, lehen esan zuan bezala, mugimendu feministak antolatutako greba horiek dira, ez dakigu zer gertatuko den, ez? Halako grebak dira beti gu bai egoitzetan jaso ditugula deiak eta jendea prest dagoela gelditzeko, guk espero dugu parte hartzea handia edo behintzat nahikoa izatea, egia da Iruñan egun berezia dela, bihar San Fermin txikitoa hasten dela, baina dana egin daiteke. Eta klimaren alde zer nolako aldaketak uste duzu egin beharko genituzkela? Gu batez ere zentratu gara eta hori izan da gure diskurtsoan lan munduan. Duela urte asko ari garela sindikatuan horren inguruan lanketa sakona egiten, gure 4. asanbladan gogoz aztertu genuen klimaren inguruan, ez bakarrik klimaren inguruan, ez, baizik eta bai lan munduan, baita naturarekiko harreman horiek ez zelakoak diren. Gu uste dugu ezinbestekoa dela produkzio ereduak guztiz aldatzea, sostengarria ez delako, batez ere, ez, eta kapitalak azkenean kapitalismoak egiten duena da bai prekarietatea, baita pobrezia horretatik edan eta guztia zuntzitu eta aprobetxatu ere naturaren errekurtsoak, guk uste dugu horrela ez goazela inora. Bizitzak, eta hori behin eta berriz esan dugu, erdigunean jarri behar ditugu eta jasangaitza da momentu honetan biziari garen egoera, ez? Eta egia da, eta batez ere badago guk egiten dugun beste irakurketa bat, hau ezin dela, langileok ezin garela horren oztopo izan, ez? Aldaketak egon behar dira, beste eredu batzuk planteatu behar dira, baina ezin ditugu horren
ondorioak langileok ordaindu, ez? Hori bai uste dugula ez dela bidezkoa, ez dela zelegia, eta ez dela guk ez dugula eredu hau antolatu, beraz, antolatu dutenek ordaindu beharko dute beharrezko transformazio hori, ez? Hori ere oso argi daukagu, eta gero ere, aztertzen genituen ere, beste beti egon gara aztertzen eta eztabaidatzen enpleguaren inguruan, enplegua zer den, edo zelan liteke momentu honetan enplegua izatea hiritartasuna nolabait ematen diguna, eskubide sozial guztiak eta eskubide guztiak enpleguari lotutak daude, eta jakin badakigu badaudela lan pilo bat, enpleguak ez direnak, lanak direnak, eta gainera horiek direla hain zuzen ere gizartea kohesionatzen eta sostengatzen dituztenak, eta ari naiz bai modu voluntarioan edo militantziaz egiten diren lan guzti horiek ezinbestekoak direnak gizarte hau aurrera egiteko, baina baita ere etxeko eta zaintza lanei buruz, horiek bai batzutan enpleguaren itxura hori daukatela, baina hala ere ez daukate aitortzarik, ez aitortza ekonomiko justurik eta maitasunez, kakotzen artean, egiten direnean, bai harreman afektibo eta familiar horren inguruan egiten direnean zaintza lan horiek ez dutela inolako aitortzarik, eta azken finean horiek dira sostengatzen dituztenak gure gizartea, ez? Eta hori ere hor jartzen dugu mahai gainean, horren inguruko eztabaida agertzea. Eta esaten duzunean bizitza erdigunean jarri nahi duzuela, esan nahi duzuna da pertsona guztien ongizatea edo... Pertsona guztien ongizatea eta produzio eredu horiek onartu ezin duguna da justo bizitzaren kontra egitea, ez? Badakigu gure planeta eta gure errekurtsoak finituak direla, mugatuak dira, beraz ezin dugu jarraitu norabide horretan momentu batean geldituko da, ez? Eta hori gertatu baino lehenago, nik uste dut neurriak hartu behar direla eta beste produzio eredu berriak bilatu behar direla. Eta neurri hauek edo aldaketa hau eman dadin, nork eman behar du lehenengo pausoa? Hombre, guretzako erresponsabilitate handiena instituzioek eta estatuek dute, holan, batez ere, haien dutelako hori aldatzeko gaitasuna. Eta kudeatzeko nolabait aldaketa horiek, eta batez ere egiten ari direna, eta hau gertatu zaigu sindikalgintzan, gertatu da mugimendu feministarekin eta hainbat borrokekin, egiten dutena da zuriketa kanpaina bat, bihar aterako dira seguruenik, haien deklarazio instituzionalekin, inkluso elkarteratuko dira parlamentuan eta bar, Nafarroan adibidez, ez dakitze egin duten, baina seguru zerbait egitengo dutela, baina hurrengo egunean berriz hasiko dira matraka emoten abiadura handiko trenarekin. Ez da esaten dutena, baizik eta egin behar dutena eta egiten dutena, ez? Eta nik uste dut hor, aprobetxatzen dituztela ere halako mugimenduak eta gizartean nolabaiteko mugimendua sortzen duten gauza horiek, zuriketa hori egiteko eta dugu hori onartezina dela, erabat. Eta egun hauetan ematen ari den klimaren, ez dakit nola ditzen den, goi gailurra edo kumbre del klima hau, ze iritzi duzu hor gertatzen ari denaz? Bueno, nik uste dut alako egia da horren inguruan eztabaida handia dagoela, ez? Nortzuk egiten duten, zertarako, ez lehen instituzioi buruz hitz egiten genuen, nolabaiteko instrumentalizazio bat badagoen edo ez, zeuenik bai, nik horretan ez daukat zalantza handik, nik uste dut gure sistemak aprobetxatzen dituela halako mugimenduak, bere ganatzeko eta bere erara moldatzeko, baina nik uste dut haratago joan behar garela eta horrek balio baldin badu, fokua horretan jartzeko, nik uste dut hori ere aprobetxatu behar dugula, buk ere badakigu
badakigula gauzak aprobetzatzen eta gurera ekartzen, ez? Bai irakurketa kritikoa egin behar dela horren inguruan, baina nik uste dut gauza horiek bere garrantziare badute. Honetan, gai honetan, beste askoetan bezala ere, egin behar dugulako oso pedagogia handi bat eta sozializazio handia, ez? Gizarteratu behar den gaia dela, egia da oraindik gizarteak ez duela gehiegi ulertzen edo asumitzen daukagun egoera, eta hori aprobetsatu albaldin bada, egingo dugu. Eta beraz, zuek proposatzen duzuena da, gutxi gora bera, sistema aldatzea, ez? Bai. Bai, ekonomikoki... Bai, orokorrean sistema aldatzea, baina erronka zaila, Baina, horretan, gu duela hilabete batzuk ekaina izan genuen gure 5. asanblea nagusian, eta hor leloa zen ametsak errotuz. Ameslaria da sistema aldatzearena, baina ez daukagu beste zer egiterik. Horretan gabiltza, hainbat urte eman ditugu sistema aldatu nahian eta jarraituko dugu, ez? Bestela etxera deslo ez gara jungo eta jarraituko dugu sistema aldatzen saiatzen behintzat. Eta uste duzu herritarrek ere sinisten dutela horretan? Nik uste dut baietz, jendeak ez dagoela gustora daukagun panoramarekin. Egia da, krisialdi oso gogor batetik atera berriak garela, badirudi krisialdia berriz errepikatu behar dela, eta horrek ez nolabait jendeak batzutan berpizten du, baina beste batzutan izutzen du ere. Baina bai, somatzen dut jendea ez dagoela gustora, egia da zaila dela topatzea bidea, nondik atera korapilo honetatik. Baina bai, nik uste dut gero eta gehiago. Eta adibidez, klimaren inguruko mobilizazio hauek hasi ziren ikasleek bultzatuta. Eta egia da, igual, Euskal Herrian ez direla hainbeste ekimen edo egin honen inguruan, zergatik uste duzu beste herrialdetan hemen baino potenteagoak direla mugimendu hauek? Ez daukat arrazoi garbi bat, baina egia da Euskal Herrian zoritzarrez baditugula gorapilo gehiegi askatzeke oraindik. Agian izan daiteke hori arrazoia, baditugu hor gauza asko konpontzeke. Egia da ikasleek hasi zirela mobilizazio hauekin eta txikiak izan direla Euskal Herrian, baina gauza handiak txikitasunetik hasten dira beti, Orduan nik horretan esperantza daukat, gero eta gehiago mugitzea eta Eta orain Estitxu Eizagirrerekin hitz egingo dugu, aurten argiak 100 urte betetzen ditu eta. Arratsaldeon, Estitxu. Arratsaldeon. 100 urte betetzen ditu argi aldizkariak. Bai. Ez da azkar esaten, ez? Ez da. Eta, sensazioa daukagu, igual gazte eta guzti dela gaur egungo edabidea, edo gazteek asko jarratzen gaituztela, eta bai astekaria eta bai sare sozialak edo interneten egiten dugu lana edo bideoak egiten ditugunak badaukala halako, gaztentzat badaukala helduleku bat, eta era berean da 100 urte, eta oso medio gutxi daude Euskal Herrian, izan euskeraz edo izan erderaz, 100 urte betetzen dituztenak, ez? Eta gainera, hemen Nafarroan egonda, aitortuko diegu, Iruñeko kaputxinoek sortu zutela zeruko argia, ez? Hortik dator gaur egungo argia. Eta beraz zenbat aurre iritzi erortzen zaizkigun, non eta euskerazko zaharrenetako den edabidea Iruñan sortu zen, eta 1919an, ez da? Eta erlijioso batzuen eskutik. Bai, oso, ez du zer ikusirik gaur egungo komunikabide batekin edo gaur egun argia denakin, erabatzen, nik uste dut beraien helburua zela doktrina euskera zabaltzea. Eta orduan ziren alako publikazio batzuk euskeraz bai, baina dena zen
Elizako kantak, umei zer esan doktrina ikasteko, emakumeek zer egin behar genuen kristagonak izateko, bueno, dena oso adoktrinantea bezala zen, eta euskeraz, bai. Eta gordetzen dira hasierako publikazio horiek? Bai, baditugu gordeak, eta bueno, guk aurten 100. urteurrena ospatzeko nahi genuen utzi halako, bueno, etorkizunerako zerbait, ez? Aprobetxatu pixkat salto bat emateko. Eta, bueno, ari gara hitzarmen bat adosten Eusko Jaurlaritzarekin, egon dadin dena digitalizatuta eta dena etorkizunean herritarren eskura. Interneten edo zeinek konsultatzeko. Ze, bueno, uste dute gure ikusle asko jakingo dutela argian egiten dugula lizentzia librean lan, eta guk ulertzen dugula azkenean, guk sortzen duguna eta kultura eta dena izan behar dula hori lizentzia librean ze bestengandik hartu eta ematen dugun zerbait da, ez? Eta da ondare bat denona eta ezin horrena, ez zerbait pribatizatu beharko litzatekena. Eta horregatik, bilatzen ari gara modu hau, dena egon dadin digitalizatuta eta beraz denok lasaiago lo egiteko, ze gaur egunean paperean dauden gauzak, badakigu uholde bat etortzen bada edo sutu bat etortzen bada, beraz galtzen dugun, ze historia herri honena, ez? Eta argazkiak ere pila ditugu, hori dena digitalizatu eta egon dadila herritarren eskura. Ja ari gera horrekin txingurdi lana egiten, seguruna urte honen bukarako ezingo dugu egune batean erakutsi jendeak zehatzeko, baina, hasi dugu lan hori, alik eta epe motxenean, jendeak argia.eusera sartzen denean, izan dezan 100 urteko argazki guztiak eta artikulu guztiak, eta jende askok esaten digu, nire aitonak idazten zuen, edo nire izeba batek behin entrevistat egin zioten, eta jendeak eukidezan aukera hori dena konsultatzen. Eta 100 urte hauetan izugarri aldatu da, ez, guztia? Noiz hasi zen argiak gaur egun ezagutzen dugun bezala? Bai, guk gaur egun langileak era jabe, komunikazio proiektuaren jabe, eta guretzako hori da gure izaeraren oinarria, ez? Langileok erabakitzen dugula zer egin nahi dugun, nola egin nahi dugun, eta aldugun ondoen nola bizi, ez? Baita erabakitzen dugu guk, ez? Eta hori, 1980an gertatu zen, eta zergatik, justu, zeruko argia egiten zuten aita kaputxinoek, erabaki zutelako ezin ziotela hedabide horri eutsi, eta langile talde ausart eta garai hartan gazte batek heldu ziolako erronkari, ez? Eta beira noiz ari garen esaten, 1980an, garai hartan, pentsa euskerazko irakaskuntza nola zegoen, nola ez zegoen, Franco 5 urte zen hiltzela, ez? Euskal erakundeek zein dartzuten ez zuten, diru laguntzarik ere zero zegoen, zein dar zegoen orduan, ez? Bera langile gazte talde batek eutsi zion erronkari, eta kaputxinoen gandik hartu zuen enpresa eta erosi egin zuen eta martxan jarri zuen, ez? Eta ez hori bakarrik, astekari bat aurrera ateratzeko inprenta bat jarri behar izan duzuten martxan, bestela nun argitaratu, ezta? Eta hasieratik ja oso garbi zeukaten teknologien kontu hori, edo azkenean aldizkari bat ateratzeko behar direla ordenagailuak, eta baita ere sortu zuten informatika eta azpiegiturak emango zituen enpresa bat, ez? Beraz, ze ekimena zeukaten gaztoiek, ze ausardia, eta hoiei esker, 1980an martxan jarri zuten argia horri esker, gaur egungo proiektua guk ikusten dugu garaiarekin badijoala aldatzen, baina gure oinarria hor dagoela. Gazte batzuk egin zuten apostu potentea, ez, ere momentuan, eta esan dezakegu ongi atera zitzaiela. Bai, eta esan dezakegu gazte horiek zeukaten konbentzimendua, ez? Euskerazko hedabide bat behartzuela herri honek, garai hartan ere asko eztabaidatzen zieten, eta gaur egungo diskursoak entzuten ziren, ez? Jende gehiagorengana iristeko egintzazue gazteleraz. Jende gehiagorengana egintzazue pixkat euskeraz, pixkat gazteleraz, eta azkenean bukatzen du izaten asko gazteleraz eta zerbait. Euskeraz, eta haiek 1980an nola esaten zuten, ez, herri honek behar du euskerazkoa, eta lebitasunak hilko gaitu, eta ez, behar dugu, ez. Orduan, konbentzimendu horrekin beti izango garela zentzu hortan hizkuntza gutxiagotu batean, beti izango dela proiektu bat txikiagoa, izan bazan beste hizkuntzetan handiagoa izan zitekena, baina hori dela gure izaera, euskera dela, gure oinarria eta euskerak egiten gaitu, eta argia euskera da, eske ez dago bestela ulertzerik, eta beida horiek heldu zioten konbentzimendu horrekin eta gogo horrekin, eta gauzak kontatzeko gogo horrekin independenteki, ze pentsa hainbeste urtetan, hori, argiak ez du izan atzetik ez
jabe bat izan dira langileak, egiten duten langileak, ez dute eduki ere bankurik atzetik, ez dugu eduki, eta hori hedabideetan asko gertatzen den zea bada, eta horrek ematen digu kazetaritza egiterakoan gure independentzia. Orduan, asmatuko dugu edo ez, egingo ditugu gauzak ongi edo hanka sartuko dugu, baina gu gara horren erantzuleak, ez dago atzetik jefe bat esango diguna zer egin da zer ez. Eta zenbat pertsona zarete gaur egun? 25, bai, 25 pertsona, eta, bueno, gogotsu gaude, bai. Eta ere, honekin lotuta, duela gutxi arte, aurten uste dut aldatu duzula, baina lehendakari ere izan zara, ez? Zuzendaria, zuzendaria barkatu. Bai, lasai, zuzendaria, bai. Baina zuk proposatu zenuen, figura hori ez dela existitu behar argian. Bai, hori da. Bueno, argian asko hitz egiten dugu, eta dena nola taldean erabakitzen dan, gauza enpresari dagozkion gauza oso potoloak, bazkideon batzarrean erabakitzen dira, eta esan dugun 25 langiletik 22 bageraia bazkideak, beraz erabakietan zenbat jendek hartzen dugun parte. Eta gero, edukizko gaietan, redakzioan erabakitzen dira, ezta? Ze gai jorratu nola. Eta hor, kazetari guztia gaude, redakzio hortan, eta orduan, erabakiak hartzen dira beti taldean. Orduan, gauzak iristen garenean puntu batera da, asko hitz egin dalako hortaz, ez da inoiz baten ideia. Guk esaten badugu lizentzia librean egiten dugula lan, nola izango dira ideiak batenak edo bestarenak, ez hori hitz egiten joten da garatzen, ez. Eta nik usten dut, asko zaintzen dugulako taldea, eta elkarri respetu handia dugulako, eta asko maite dugulako elkar, eta nik hori eskertzen dien. Besteak seguruna ausartu ere ez, gaia plantatzera, baina nik oso natural ikusten nuen, ari baldin baginen geroz eta soldata bateratu genuen, horrekin ardurak bateratu bagenituen, nahi baldin bagenuen alik eta horizontalena izatea, alik eta asambleariona funtzionamendua, baina eraginkorra, zuzendari kargu batek ze pintatzen du horrez, eta egite ditugu batzutan gauzak bizitzan, besteko lagite dituztelako edo beti hola zagutu dugulako, ez? Eta ematen du, edabide guztiek badutela zuzendari bat, zuzendari hori dela ateratzen dena komunikabide guztietan elkarrezketak egiten, eta zuzendari hori dela, edozein momentuetan esan dezakena eduki hau bai, eduki hau ez, edo aldatuko dugu titularra, edo aldatuko dugu argazkia. Eta guk eske ez ginen horrela bizi, guk ez ditugu horrela erabakitzen gaiak, taldean erabakitzen ditugu, eta kazetari bakoitza sinatzen dut, azken erabakiak titularra zer di joan edo ez di joan edo zer diatzeko nuen, kazetari horrena da. Orduan esaten genuen zer batek, euki behar dugulako figura bat, ez digu guri gauza askorik ematen, eta era berean, bai sortzen dituela botere harremanak. Badagoen nolako kargu bat, nahiz eta boronate horik honen auki. Igual nahi gabe ere. Bai, egin dezakegu sketch bat humorezkoa, ez? Pertsona batek jartzen badu zera bat, traje bat, nola portatzea ateratzen zaion, edo ez dugu ja bromarik egingo poliziaren uniformekin, ez? Buruan jarriazkio kasko bat jendeari ze gauza ateratzen zaizkion. Eta zuzendarien tituluarekin ere, uste dut, gertatzen dela hori, norberari ateratzen zaizkiola halako impulso batzuk, ardura gehiago hartzekoa, kanpora begira aurpegi eman behar baldin bada, baita baldin bada ere kritikei erantzuteko, pauso bat aurrera egitekoa, halako erantzule sentimendu bat sortzen du, eta behar bada taldeko bestengan ere sortuko du botere harreman bat ere, nahi gabe izan da ere, ez? Igual, zuzendari baten hitza gehiago entzuna izatea, jendeak errexiago kaso egitea, ez dakit. Eta bera denontzako beto, gai ateratzea maiaren gainera, esatea nahiago dugula beste eredu bat, eta zuzendari gabe ibiltzea, bera. Argi dago argia desberdina dela, komunikabideen artean. Ja. Gu saiatzen gara izaten guk nahi dugun bezalakoa. Ez zegoen beste inporta besteekin berdinak edo ezberdinak garen, errespetatzen ditugu gaina izaera desberdinak, ez? Zen norberak egiten duenean lan bat taldean gaiak ateratzeko mailaren gainea eta pentsatzeko guk nola egin nahi dugu, horrela. Oso ondo ulertzen du egiteko beste modu batzuk ere badaudela, ez? Eta denok ez dugula berdin izan beharrik, orduan besteak oso ondo errespetatzen ditugu da ulertzen ditugu, eta guk ez daukaguna inongo konplejorik garen bezala agertzeko, edo inkluso pozez agertzen gara garen bezala. Eta kalera ateratzen zarenean pentsatuta taldean nola atera nahi dugun, eta ateratzen garenean, bestekiko desberdin baldin bagera berdintzaigu, egin dugu parra eta aspatuko dugu, ez? Eta zuen irakurleak nolakoak dira? Era guztietakoak. Bai, ez dago perfil bat igual gehiago nagusitzen dena? Nik aitortuko nieke gure irakurleai badutela bizitzako gaiei buruzko arduraren zentzu bat. Badela jende bat,
hartzen dituena bizitzan bere ustez importante diren gauzetan konpromisoa. Ez duela delegatzen ardura, bizitza horrela da, eta agintariak bakigu zer diren, eta zer egingo diogu, eta dena besteren esku balego bezala eta norraren esku ez balego bezala. Ez duela hori egiten. Egiten duela saiakera bat informatzeko, bilatzeko beti beste bertsio batzuk, bilatzeko badaudela beste adibide batzuk, badaudela beste bide batzuk, eta gero berak bere autua egiten duela. Orduan oso irakurlea iruditzen zait kontzientea eta kritikoa, guri hori asko gustatzen zaigu. Eta ados egon behar ez badu ere irakurtzen duenarekin, baina hori gauza handia da, ez irakurle kritikoa eta kontziente bat, eta bere bizitzan, importanteak diren gaietan, ardurak hartzen dituela eta konprometitua. Eta guk adibidez argi daukagu, 100 urte bizi izan baldin bada argia, jende horregatik dela, ezta? Esan dugu ezagutu dituela argiak, pentsa inbeste urtetan ezagutu ditu gerra bat, ezagutu ditu diktadura, ezagutu du diru laguntzarik gabeko garaiak, ezagutu du poliziaren isunak eta kartzelaratzeak, ezagutu era guztietako egoerak. Orduan zenek eutsi dio honi, hainbeste herritar horiek, ez? Zekitenak behar dela horako medio bat, eta orduan sinisten dutenak Euskal Herri batzek behar duela medio independiente bat, ez? Eta irakurleak hain kritikoak izan da, ere zerbait gaizki egiten duzuela iruditzen zaienean, jasotzen dituzue iritzi horiek? Bai, nik uste dut denetatik dagoela, ez? Esan gutako edo zeinek medio batean ikusten duenean zerbait gustatzen den zaiona, deno daukagula zentzu hortan liseriketa egiteko gibel handi bat, ez? Hau ez zait gustatu, baina beste gauza be gustatu zaizkit, edo medio batean ematen digutena etengabe gustatzen den zaigunean, esaten dugu, itzaldi edo aldatu edo utzi erosteari, ez? Baina, beti denok ulertzen dugu, beti egongo dela gauza gustatzen zaizkiguna, baina beste batzuk bai. Eta alare, irakurleak gustatzen zaiena komentatzeko ohitura badakate, eta guk badaukagu ohitura sano bat, horrelako mezu bat jasotzen dugun bakoitzean, gure langile guztion artean konpartitzen dugu denek jasotzeko zer den irakurle horrek esan duena. Beraz hori aseguratzen dugu, argiara idazten duenak, lasai irakurriko dugula eta denek jasoko dugula mezu hori. Eta gero beti saiatzen gara erantzuten, taldean hitz eginda jaso dugun kritika horren aurrean zer, erantzun bat ematen talde bezala zer daukagun esateko esan digunari, eta askotan izan daiteke arrazoia duela, edo desberdin ikusten ditugula gauza, baina estimatzen dugula jendeak hartzen duenean denbora kritika bat idazteko eta bidaltzeko. Ze askotan pertsona batek idazten du, baina egonduko ziren beste 10 pertsona berdin pentsatu dutenak, baina idaztera iritsi ez direnak, ez, beraz. Nik uste dut kritikak bizitza honetan opari eder badirela. Eta irakurle kopurua esango zenuke hazi dela? Bai, azken urteetan edo... Bai, hori etengabe. Badira FIES eta horrelako etxeak, ez, egiten dituztenak estatistikak egiten dutenak, eta hor oso ondo agertzen gara. Edo badira beste batzuk, estatistika batzuk neurtzen dutenak ere sare sozialetan, ez, gure albisteak zenbat zabaltzen diren. Eta hor, beste medioekin alderatuta, FIESen eta bestean, argi aso irakurle aldetik, gorputza du eta irabazten ari den medio bada. Eta sare sozialei esker, igual ere, helduko zarete jende gaztearen gana erresago? Guretzako sare sozialak eta internet eta berriro... Nabaritzen duzue adibidez papereko alean edo web horrian, jende desberdinak irakurtzen zaituztela edo... Hor, esan, pertsona bakoitza da mundu bat, eta igual ez dugu zertan katalogazioak azkar egin behar, ez? Orduan, badago jende bat irakurtzea gustuko duena paperean. Berdin da gaztea izan edo zarra izan, berdin da herri txikoa edo hirietakoa, berdin da unibertsitateko ikasle bat edo elektrizista bat. Hori da, ohitura batzuk dira. Eta beste jende bat, internetetik irakurtzen du eta paperean hartzeko denborarik ez du hartzen. Eta berdin da, ez dakit, etxeko andre bat edo ez dakit, ikasle bat edo adina edo nungo duen. Ez dago horrain beste zea. Orduan guk zorionez gaur egunean argia bultzatzeko edo argia jendea egiteko dene iriki dugu aukera. Eta hori ere izan da pixkat igual eredu berri bat edo jarri duguna martxan, ez? Herritarrak esaten du
proiektua bultzatzen du, argia esan dugun bezala 100 urte iraun ditu herritarroiek erronkari utzi diotelako, ekonomikoki ere ekarpena eginez, eta orduan bakoitzak esaten du zenbat jartzeko prest dagoen, eta bakoitzak esaten du baita ere, argia nola jasotzen duen. Ez da, astekari batek prezio bat daukata hori ordaintzen dut, baizik eta nik proiektu bat bultzatzen dut, eta gero batzuk esaten digute, ekarpena ekonomikoa dena delakoa dela, esaten dute, nik astekaria astero jaso nahi dut etxean, ze irakurtzen dut. Primeran, beste batzuk, nik hilean behin nahikoa dut. Eta igual ekarpena berdina egin du da handiagoa, baina hilean behin jasota nahikoa dut, ze bestela etxean pilatzen zait, eta sakon irakurtzen dut, eta gutxiagoekin nahiko dut. Eta beste batzuk, internetetik jarratzen zaituztet, eta nahiko eta sobra daukat horrekin, ez? Eta ez duz zerikusirik diru kopuruak zearekin, beraz. Animatzea ditut herritarrak hori kontuan izan da, pentsatzen baldin badute argiak merezi duen medio badala, egin daitezela argia jendea, ze guk behar dugu oinarri sendo bat, ez? Eta guretzako pertsonak dira importanteak. Ez hain beste bakoitzak karteran zenbat diru daukan, baizik eta zenbat herritar dauzkaguna gurekin, ez? Noizbait eraso lazgarri bat gertatzen baldin bada, Euskal Herrian olakoak bizi izan ditugu, utxiko zaituztenak herritarrak dira, ez? Zenbat herritar dago medio baten atzean, hori da bere oinarria. Eta esango zenuke gaur egungo euskarazko kazetaritzaren egoera ona dela? Nik uste dut kalidade aldetik baietz. Ni irakurle bezala sentitzen naiz askoz hobeto informatua euskarazko medioi esker. Gaztelerazko beti hor ditugu, baina askotan euskarazkoek ematen dituzten gaiak beranduago ematen dituzte gaztelerazkoek, edo sakonago ematen dituzte euskarazkoek, edo badauzkagu guretzako importantea dira jendeak, guretzako importanteak diren arteak, guretzako importanteak diren kultur ekintzak eta gertakizunak, erderazkoek eske ulertura egiten ez dituztenak, edo oso gutxi kontuan hartzen dituztenak. Eta horiek denak euskarazko medioi esker dauzkagu, eta ni behin izten zortan uste euskarazko kazetaritza osasuntsu dago. Eta zenbat ikaslatera diren prestatuta, ez, belaunaldi hor, eskolak egin duten, euskalduntzan egin duten lana, iristen ari da, ez? Eta, argian tokatu zaigunak urte batzuk egotea, konturatzen gara, garai batean, ondo idazten zuten kolaboratzaileak, ez ziren hainbeste, eta idatzi behar duten 11 gaietaz. Eta gaur egunean, aurkitzen dugu, zientzian espezializatuko pertsona bat oso ondo idazten duena. Beste bat, gizarte gaieko hezkuntzan oso espezializatua oso ondo idazten duena. Beste batek landaretan oso espezializatua oso ondo idazten duena, ez? Orduan, hori dena antzematen da, bai. Eta nahi guazen zentratzera urte hurreneko ekitaldietan, ez? Ospatu dituzue, orain arte, zerbait berezia egin duzue, ala guztia izango da urriaren 12an. Lehenengoa egin genuen justo Iruñan, esan dakoa kaputxinoei bisita egin genien, eta egin genuen Iruñan egun pasa bat, ospatzeko hor sortu zela, ez? Beraz, lehenengo ekitaldia izan zen, itzulera jatorrira bidai bat, bezala. Gero egin ditugu, era guztietako ekitaldiak, guretzako lurraldetasuna oso importantea da, Euskal Herria beti Euskal Herriarentzat idazten dugu eta Euskal Herri osotik, saiatzen gara, eta horregatik egin ditugu ekitaldiak, Bilbon, hitzaldiak, Gasteizen beste hitzaldi batzuk, baita ere Besa upategian egon berri gara kolaboratzaileekin egun pasa bat egiten eta hola Araba Errioxa pixkat ezagutzen. Zer gehiago Iparraldean Hendaian irakurraldi bat, Ziburun liburu azoka bat ere egun osokoa primeran ateratzen da. Egin ditugu gauza desberdinak zean, eta orain esaten genuen, nahi dugu ere eduki festa egun nagusi bat, eta hori izango da urriaren 12an Donostian. Badakigu urriaren 12a ze egun den. Eta aitortuko dugu, hasi ginela egutegian egun on baten bila, eta zeren ez Euskal Herrian mila ekitaldi antolatzen dira, eta esan genuen urriaren 12, eta gero oso, urriaren 12. Eta esan, horrexegatik, urriaren 12, venga, aurtengo urriaren 12 ez da izango, beste urtetako urriaren 12, gris eta dazkagarri hori, eta aurtengoari emango diogu buelta, eta aprobetxatuko dugu, urriaren 12 aprobetxatuko dugu, argia den bezala kalera ateratzeko, eta horregatik jarri diogu lema deskoloniza gaitezen, urriaren 12 delako, eta, saiatuko gara festa izan dadin, festa bera eraldatzailea edo festa bera deskolonizatzen laguntzen diguna, iruditzen zaigulako, argia irakurtzak ere deskolonizatzen gaitula, ez? Eta berriro dago euskararen gaia, ez? Imperioen hizkuntzak hitz egiten ditugunean, imperioaren
oi hartzunekin ari gara, beraien kuadro mentala, beraien eta euskaraz irakurtzen dugunean, hori ez da imperioa, hori da imperioak garaitu ezin izan duen herri baten arnasa, ez? Eta, euskaraz irakurtzeak, justo, argiak bezala oso garbi duena Euskal Herri bat dela gure herria, eta, ez dugula beste inor zapaldu nahi, ez ekonomikoki, ez harremanetan, ez militarki, ez, gauza horiek, ja logika kolonizatzaileak asko desmontatzen dizkigute, ez? Eta, saiatuko gara hori dena, festa batean ere, islatu da dira, ez? Donostian egingo duzu, ez? Bai, Donostian, Trinidad de Plaza izango da ekitaldi gehienak egingo dienak, eta adibidez, guretzako deskolonizatzea da, egun hortako argindarra Goienerrekin egingo dugula eta ez Iberdrolarekin, guretzako deskolonizatzea da, egun hortan zerbituko ditugun ahalik edari gehienak izango direla bertakoak, eta gure balorekin eginda, besa, ardoa, ekologikoa, euskaldunak dira, eta langileen baldintzak bermatzen dituzte, pagoa eta otsaien garagardoa, bertan egindakoak baita ere, euskaldunak. Ahalik eta zerbituko ditugun gauza guztiak izatea horrelakoak, guretzako ere deskolonizatzea da. Edo, guretzako deskolonizatzea da, hori ez, eduki aldetik ez, ibilbide historiko bat egitea, eta hor gaia deskolonizazioa hartuta, denon artean gogoratu eta denon artean ikasiko ditugun pertsonak eta ekintzak izatea pixka bat, deskolonizatzen lagunduko dutenak, eta ez adibidez, puri-purian dagoen deba jartzagatik, ez Elkano edo horrelako Euskal Herriko figurak eta izan duenak justo beste herrietan imperioa aruntzara eman dutenak, horiek gora ipatu eta horiengan fokoa jarri beharrean, beste historia batzuk eta beste pertsona batzuk ematea balorea, ez da? Eta egingo dituzu jende guztiarentzako ekitaldi desberdinak, ez? Bai, hori da. Adin guztientzako izango da egokia, eta era guztientzako gorputzentzako. Guztiak kalean. Bai, dena kalean, dena doan, eta lasai eguraldi txarraiten bali karpa hundi bat jarriko dugu, eta ez diogu inongo beldurrik eguraldiari. Eta beraz, bai, esaterako umeekin baldin bagoaz, goizean egingo dugu zomorro bila urgulen ibilbide bat biologoekin, animaliak eta ezagutu eta jolas bat egiteko. Bazkaria izango da, herri bazkaria, jarriko ditugu mailak eta sagardoa doan, kupela bat, eta hortik horrela bakoitzak nahi duena eraman dezake etxetik, edo inguruan badira ostatu pila bat, bokadile bat hartzeko. Hola, bazkaria izango da oso herrikoia. Eta arratsaldean umeek izango dute beraien txokoa eskulanak eta egiteko, eta gero txirrimir eta txiribiton pailazoan emanaldia ere doan. Eta baldin badigoa zelduagoak, badukagu goizean ibilbide historiko bat, esandako gai horiek landuko dituna, eta Beñar Gazteldumendi eta Miren Artetxe bertsolariek bertsotan egingo dute bidea. Sokadantza bat egingo dugu izango dena oso momentu simbolikoa eta berezia. Sokadantzak egiten da herritarren artean sokan lotuta eta balio berezia dauka, momentu hori ere egongo da, bazkaria eta arratsaldean pobresiak emanaldia. Honek merezi du ikustea, hola mutil gazte bat da, euskerazko poesia eginez, lortzen du jendea ordubetez barrez jartzea, eta gaur egun pilpilean diren gaiek kritika egin, eta modu poetiko batean denak jartzea gaur egungo gaietan pentsatzen eta batez ere barrez. Oso merezi duen emanaldi bada. Eta arratsaldean egingo ditugu, argi egunetan egin izan ditugun nan jaurtiketak edo nortasuna agibiak alik eta urrutien botatzea, horrelako jolas, herrikoi eta pixka bat bazildoiak. Eta 7:00etan kale jira bat trekitixarekin pixka talde zarrean poteatzera edo joateko, eta 8:30etan kontzertuak, eta esan oso pozik gaudez, uste dugu punta-puntako kontzertua izango dela, eta hau ere doan, Trinidad de Plazan, leku magiko bada, oso kontzertu gutxi egiten dira gaur egun, eta gu lortu dugu hor kontzertu bat emango dela gau hortan, 8:30etan hasita. Amaren alabak hasiko dira, gainera jende tartean eta plazan hasiko dute emanaldia, ez eszenario gainean, eta jarraian egongo dira Mursego, Balerdi, eta Niña Koiote eta Txiko Tornado. Beraz, gure aldetik, pozikaren. Mundu guztiarentzat. Bai. Eta zalantzarik gabe,
ekintza nahiko desberdinak bezala, ez? Ez dira horrela normalean egiten diren gauza. Ez, hori da. Guri ere gustatzen zaigu, egun ospakizun bat izan da dela berezia eta bestela egingo zitugun gauzak egiteko aukera emango digutena, ez? Beraz, bai, uste dugu ekitaldi bakoitza izango dela hori, berezia, egun hortan daukagu aukera eta beste dozen egunetan, ez? Esan duzuna ere, adin desberdinak biltzeko aukera, eta dena libre eta doan, eta dena da kalean. Guretzako kalea hartzea ere importantea da, ez? Herritar bezala, eta mugimendua eta pixkat eragina ere sortzeko gizartean, kalea oso importantea da, ez da? Eta festa izango da, kalekoa eta herrikoia. Eta festa hau eta gero, baduzue beste zerbait antolatzeko asmoa urtea bukatu baino, lehen? Bai, nagusi izango da Durangoko azokan. Aurten Durangoko azoka antolatzen duen Gerediaga elkartearekin elkarlanean, oso pozik gaude, zeberaiek ere, argeen 100. urteurrenari egin izaten alako ekarpen bat, eta beraz, Durangon egingo den gogoetaren plaza edo hor egingo diren maiinguruak eta hitzaldiak eta hori dena, argiak dinamizatuko ditu, eta beraz hor egongo gara pixkat gaiak aukeratzen, hizlariak lotzen eta egunean bertan aurkezten. Eta horregatik, guretzako Durango beti da zerbait plaza bat oso berezia, euskaldunontzat festa bada, eta aurtengoa ere izango da oso berezia. Mila esker, ezakit bukatzeko zerbait gehiago esan nahi duzun edo gehitu nahi duzun? Eskerrak eman besterik ez, eta hoxe, segi dezagula harremanetan eta elkarlanean, Mila esker, eta ea beste egun urte izan daitezken, ez? Hori da, guk ez ditugu ikusiko, baina hori da, seinale ona izango litzateke. Oso seinale ona. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik, orain Ermitaldeako jaien irudiekin utziko zaituztegu eta gu bihar itzuliko gara beste kontuekin. Mila esker eta bihar arte.